Grabatzen ari garen unean gaueko 12:27 diren honetan, gaur hasiko den binakako txapelketa nagusiko 13. jardunaldiaren pronostikoak eta analisiak egingo ditugu. Lehenik eta behin gogora ezagun sailkapena, Jaka eta Mari Ezkurrena dira sailkapenaren gorenean 9 punturekin, bigarren postuan hirugarrenekoekin berdinduta daude Peio Etxeberria eta Zabaleta eta Artola eta Imaz. Altuna eta Martija dira laugarren 6 punturekin, bosgarren eta seigarrenak puntu berdinekin dira, kasu honetan Peña eta Albizu eta Elordi eta Rezusta, eta bosna punturekin dira hauek, eta Ezkurdiak eta Tolosak lau dituzte zazpigarren, eta Laso eta Aranguren jala aukerarik gabe daude, 3 punturekin besterik ez. Norgehiagoka Labriten hasiko da, eta hemen norgehiagoka oso garrantzitsua jokatuko dute Artolak eta Imazek, eta Altunaren ordez jokatuko duen Zabalak eta Martijak. Zabala eta Martija gaitzeko norgehiagoka jokatzetik datoz, atano hirugarrenean pasaden astean Artola eta Imaz berriz oso sendo eta erregular dabilen bikotea da, batez ere Ander Imazek atzean sekulako bermea ematen du, eta Iñaki Artola aurreko kuadro horietan konfiantza oso ikusten da, eta bihar Iruñeko Labriten ez dago erraza antzematen atzean nork dominatuko duen, bi pilotariak behar bada ez dira kolpez hautsiko dutenak, baina beso oso bizia dute, errazkentzen dute atzetik pilota, eta aurrean berriz Iñaki Artola behar bada teknikoki hobea bada ere, Javi Zabalak lehengoan atanon eta binakako txapelketa nagusian aurrekoan sestaon Peña eta Albizuren aurka jokatu zuen norgehiagoka horretan oso sendo ikusi genuen, eta hemen Zabala eta Martija emango ditugu favorito, jada Artola eta Imaz iaia sailkatuta daudez, lehen hirugarren edo laugarren postu horiek behintzat ziurtatuak dituzte, hau da horrek esan nahiko luke playoff bat irabazita aurrera egingo luketela, eta bestela beste aukera bat edukiko luketela, eta aldiz Zabalak eta Martijak, Altuna eta Martija bikote titularrak, zazpigarren puntua eskuratuko luke, eta oraindik ere irabazi ezkero sailkatzeko aukeraren bat edo beste, bigarren postu horretan sailkatzeko ez lukete aukerarik izango, baina hirugarren eta laugarren postu horiek behintzat finkatzeko eta Artolak eta Imazekaina aukera edukitzeko aukera bai. Hemen esan dugu Zabala eta Martija emango ditu favorito, nik uste bola da oso honean datozela, lehengoan ere bikote bezala ikeragarri jokatu zuten, eta zer gertatzen den Iruñeko norgehiagoka horretan. Bilboko Bizkaia pilotalekuan, batez ere bikote gorriarentzat oso garrantzitsua izango den norgehiagoka jokatuko dute. Peñak eta Albizuk, Peio Etxeberria eta Erostarbe izango dituzte aurkari. Xabi Erostarbek txapelketa nagusiko bere lehen norgehiagoka jokatuko du. Aurten ez dute promozio mailan sartu, eta Zabaletaren lesioa dela eta aukera eman dio enpresak, eta hortxe aukera ederra du Bilboko Bizkaia pilotalekuan. Hala ere, Peña eta Albizu irtengo dira favorito, naiz eta lehengoan galdu egin zuten Ezkurdia eta Tolosaren aurka, aurretikan bikote irregularra izan badira ere, nahiko bolada honean zetozen, batez ere Peña aurrean errematean fin, Albizuk naiz eta pilota batzuk galtzen dituen atzean nik uste Erostarberi nagusitu egin beharko litzaiokeela, eta horrek Peñari aukera asko sortuko dizkio, eta txapelketa honetan fin ikusten ari ez garen pilotaria Peio Etxeberria da, oso irregular ari gara ikusten, hor norgehiagoka bat edo beste utzi behar izan zuen, orain berriro ere bueltatu da, baina ez dakit ez du berme handirik ematen Peiok, eta hemen esan bezala Peñak eta Albizuk irabazten badute, jada iaiarik gabe playoffetan leudeke, oso zaila izango litzake kanpoan geratzea. Bestalde, igandean, Tafaian, haren norgehiagoka dramatikoa jokatuko da, Ezkurdiak eta Tolosak Laso eta Aranguren aurka jokatuko baitute, Lasok eta Arangurenek ez dute apenas aukerarik, baina Ezkurdiak eta Tolosak oso zail badute ere, norgehiagoka hau irabazita eta Peñak eta Albizuk edo Elordik eta Rezustak bietako batek galdu ezkero,
aukera txikiren bat izan lezakete. Kasu honetan, Ezkurdia eta Tolosa irtengo dira favorito, Aranguren itzuli egingo da, baina behar bada astebete kanpoan egon eta gero ikusiko dugu ea zenolako konfiantza dagoen, laso bat ere presiori gabe kantxaratuko da, baina batez ere Joseba Ezkurdia da, horrelako norgehiagoketan maila handia ematen duen pilotaria, presioko norgehiagok asko jokatua da Joseba Ezkurdia, esperientzia handia du, eta atzean Tolosak dominatzen badu, eta aurrean Ezkurdiak bizi biltzen badu pilota, aukera handiak izan litzakete irabazi, eta oraindik ere playoffetan sartzeko amets horrekin jarraitzeko. Eta azkenik, hortxe, Tolosan, Elordik eta Rezustak Jaka eta Mari Ezkurrenaren aurka jokatuko dute. Elordik eta Rezustak bai edo bai irabazi beharreko norgehiagoka dute, bestela esan bezala Ezkurdiak eta Tolosak igandean tafaian irabazten badute, sekulako saltxan sartuko lirake Elordi eta Rezusta, kontuan hartuta gainera Ezkurdia eta Tolosaren aurka, ez dakit orain, tanto aberaxa galdua izango duten ala zer, hori ere garrantzitsua izango da, eta begiratuko dugu. Bada, uste dut ezetz, izan ere 22 eta 11 irabazi zieten Elordik eta Rezustak zeran, lehen itzulian, eta Ezkurdiak eta Tolosak Ezkurdiak eta Tolosak lukete irabazia, Beraz, hor, Elordik eta Rezustak bai edo bai irabazi beharreko norgehiagoka, baina ez dira favorito irtengo. Mari Ezkurrena itzuli da, eskua jada ongi izango dituelakoan, eta Jaka eta Mari Ezkurrena irtengo dira norgehiagoka honetan favorito. Esan bezala, norgehiagoka, jardunaldi zirraragarria datorkigu, batez ere nagusi, txapelketa nagusian, ikerragarri, zirraragarria, eta noski, analisiak hementxe kirolunean izango dituzue. Hauxe beraz, esan beharreko guztia, hurrengoan gehiago izango duzue bitartean ongi izan, agur!